Euskararen nazioarteko egunaren atarian, Eusko Jaurlaritzak adierazpen instituzionala egin du gaur Donostian. Kristina Uriarte, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza sailburuak eta Patxi Baztarrika hizkuntza politikarako sailburu ordeak ezagutarazi dute testua. Azken urtean, euskararen inguruan egindako lana errepasatu eta hemendik aurrerako erronkak aipatzen ditu adierazpenak. Eragozpen, hizkuntzen artean hizkuntza bat izaten segitzeko konpromisoari eusten dio euskarak. Hizkuntza bat ahots ezberdinen batura da. Hizkuntzaren plazan elkartzen gara. Hizkuntzaren bidez mintzatzen gara munduaz. Hizkuntzarekin deskribatzen dugu mundua. Euskarak etorkizuna eraikitzen lagunduko badigu, gizarte osoren borondatea behar du. Euskal hiztunena bezala erdal hiztunena ere. Euskarak justiziazkoa bezain hil ala bizikoa du administrazioen babesa. Eta oroz gain, hiztunon konpromisoa behar du euskarak etorkizun ahalik eta zuzena prestatzeko bidean. Bestalde, Eusko Jaurlaritza hizkuntza politikaren inguruko jardunaldiak egiten ari da egunotan. Gaur goizean, hainbat hizkuntza eta kulturako adituekin bildu dira, elkarren artean ezagutza partekatzeko helburuarekin. Guretzako oso garrantzitsua da, hizkuntza politikaren inguruko esperientzia eta irizpideak partekatzea, bai gure ustez beste hizkuntzen biziberritzeko baliagarria gerta daitekena eskaintzeko eta baita beste hizkuntzetatik guri eskaintzen zaiguna, gu ere horretaz jabetzeko.